Jordaneko haranean gaude eta hementxe palestinarrek suntzitautako herri bat berriz ere okupatu egin dute. Eta hori Palestinako banderaketa, hau da erresistentzia baketsuaren modu bat, eta hori Jordan Valeyen gaude, soldaduak iritzi egin dira, seguru honik kanpainendua ere kenduko dutela orain hemendik, baina hauze minutu batzutan gertatu da, 30 minututan hasi gara kanpainendua. Eta zergatik jarri dira hemen hauek, palestinarrak? Hauek jarri dira hemen, hauek aldarrikatzen dute, batetik hau delako Israelgo armadak suntzitutako herrizka bat izan zelako, eta herrizka hau berriz ere errekuperatu egin dute, eta berriz ere bizitza herrizka honetara ekarri, eta gero baita ere autoritate nazionalak edo aginte nazionalak negoziatzen erreatibinekin gogoraraztea palestinarrak hementxe jarraitzen dutela, eta Israelgo gobernuak eta ejerzituak beraien landak oraindik ere lapurtzen jarraitzen dituztela, eta hori ere gogorarazi nahi diote.